Kaixo, gaur Challenge Sport jolasa aurkeztuko dizuet. Benetan jolas interesgarria. Zuen aurrari geldi egotea kostatzen zaio, o mugimendua behar duen aurra bada, ez dakina geldirik egoten, eta nekatu egin behar dena, hau da zuen jolasa. 76 urtera gomendatuta, helduagoak ere jolastu daitezkete, 2-6 pertsona jolasteko, eta koordinazioa, ekilibrioa, flexibilitatea, indarra, motorizitate fina, lodia, resistentzia eta azkartasuna lantzen duen jolas bat da. Goazen ikustea zer dugun. Tablero bat daukagu, bertan 6 fitxa, guk bat galduta daukagu, baina bueno, txartel batzuk, erronka batzuekin, eta dominak. Kolore bakoitzeko dominak. Denbora ere, eta zertan datza? Probak egitean. Kolore guztiak lortu behar ditugu, kolore guztietako dominak lortzen dituen lehenengo pertsonak irabazi egingo du. Beraz, goazen probatzea nolakoa den. Bota. Poliki. 5, kontatuko diogu. 1, 2, 3, 4, 5 kolorintxi. Aukeratu kolore bat. Nahi dezuna, azkar. Morea. Morea, vale. Hemen, postura hontan, ekilibrioa mantendu behar du 15 segundutan. Beraz, denborari emango diogu eta hau egin beharko du. Horrela mantendu beharko da 15 segundutan. Erortzen ari da, ez du lortzen, baino kasu hontan txikiagoa denez, domina emango diogu. Ez genioke eman behar. Vale. Urrengoak botako du, eta ea zer ateratzen zaion. 5. Kolore bat. Bueno, jarriko dugu hemen. Vale. Orduan hemen, lurrean etzan da, hanka bat arte balko dugu, eta denbora guztian mantendu beharko dugu hor. Orduan horrela jarrita, berak ere, proba egingo du. Horrela jarrituko genuke, nik botako nuke orain, 5, adibidez, berde aukeratuko dut. Hemen, zumba pausu batzu, jarraituko batzuk erakusten. Korrika bagin doazen bezala, abdominalak, estiramenduak, estiramendu gehiago. Ikusten dezue, denak mugimendu proba gehiela. Batzuk, errexagoak, beste batzuk baino, nekatu egiten dute. Horrela jongo geinake kolore guztiak lortu arte. Bat lortuz gero, domina ematen dugu. Kolore guztiak lortzen dituena irabazten du. Badaude kasilla berezi batzuk, hau da bat, hau tokatuz gero guztiek jolastu beharko genuke batera, hemen deskantsua izango genuke, eta ez dagoke beste ezer gehiago. Beraz, badakizue. Hau oso mugituak badituzue, hau da zuen jolas egokiena. Jolastu, probatu eta gozatu. Eta